iritxielako, ez da relakoa. Espainiako herrian kopa iraziolako, ez da xer? Ez, ba hemen deu iluntzero konpainia egiten digun hoi, ez? Ta barrez lerrazten zaituna, ta urrengo izian, ba, kafia moltan kritikatzen deuna, ez? Ba hemen txe, denok, zure denokin... Gerri Buelta! Bueno, zer da Gerri Buelta aurkezlerik gabe, no? Zuekin guztiokin... Bronkade! Bueno, hasialdia San Isabelak. Zidia, goguakin pozik danak. Ba, guk Gerri Bueltan azkau zalantzak horren ingurun, Ez da, iruditzen zaigu orokorrian, gaudela deno nahiko etxituta, beldurtuta, omen diala desesperantza garaiak, eta, ez pentsatu dugu, zeo bia, programa batin, Gerri Buelta usurbilea ekarri, eta konponbidea bilatzen saiatzea. Lagunduk eguzu da, ezta? Ondo. Hemen ditugu baitaren musikarik lagun, lehenengo konponbidea proposatzea etorrikoanak, konbidatuk izango ditugu gaur, asko eta onak, batzuk zarrak eta bestiak berrik. Lehenengoa batzuntzako ezaguna izango eta bestientzako ez hainbeste. Baina Europatik dator eta Ursula daka izena. Txalo bero bat. Aurkeztu zaitez, ez dakit? Atxaldeon, Gabon. Ziur naiz denek ezagutzen hauzuela eta ez dudala aurkezpen handirik behar. Ni Ursula von der Leyen naiz. Zein? Ursula von der Leyen. Ursula. Europako Komisioko lehendakaria, zuek guztiok hautatutakoa. Txalo bat, eman barko Ursula, ez da? Mila esker, thank you very much. Zenbagaren hauteskundetan? Zenbagaren hauteskundetan? Bosoaren hauteskundetan uste. Yes, of course. Eta Ursula, ez dakit dakizun programa utzertako da, jende pila batako beira. Esan didate mundua konpontzeko proposamenaren bila zabiltzatela eta horretara etorri naiz. I'm so excited. Excited da Ursula, excited. Oso ondo, luzatu gabe, hartu eta bota zure proposamena. Mila esker. Go Europe. Hello to everybody in the name of the peace and prosperity in Europe. I have come here to the south of Europe to find a solution. Usurbildarrak ez da egite inglesez. Hauek ere zero atera dute? Bai, inglesia. Motz xamarrak izango dira usurbildarrak, eskerrak, onera etorri naizen. Beno berriz hasiko naiz. Nik Benjamin Netanyahu Israel handiko lehen ministroak Europar batzordeko lehendakariari egin. Oire ez da. Barkatu. Berriz hasiko naiz. Arratsaldeon guztioi, haur gazte, heldu eta adinekoi, Europa egiten duzuenoi, ezegonkortasuna nabari da gure tokietan eta asko dira gure gana, zuon liderren gana, laguntza eske hurbiltzen direnak. Kezka sortzen omen du munduaren etorkizuna, gure privilegioak galtzeak, bizi kostua igotzeak, migrazio ilegal onartezinak, kezka sortzen omen du Kubako erregimenak eta zer esanik ez Txinak. Europar batasuna eta beraz Europar batzordea
bere herritarrekiko hartutako konpromezua betetzeko prest dago. Horretarako proposamen berritzaile bat dakarki, sustraiak mendebaldeko blokearen arrakastan dituena, merkatu librea eta OTANen indartzea. Zer, ez zaizue gustatu? Beno, hemen betiko mesfidatiak. Esaidazue ba, zer kalte egiten du munduan kapitalismoak eta aliantza atlantikoak? Telecinco! Beno, baina hori kenduta zer kalte egiten du ba munduan kapitalismoak? Ursula, 2008ko krisia adibidez. Horrez gain zer kalte egiten du kapitalismoak? Israel! No, baina horrez gain zer kalte egiten du kapitalismoak? Kriptobroak! Horrez gain zer kalte egiten du kapitalismoak? Eta 8 orduko lanaldia eta horreko gauza. Horrez gain zer kalte egiten du kapitalismoak? Plazer bat izan dut. No, baina horrez gain zer kalte egiten du kapitalismoak? Konbidatuak, igual, ez dakit konponbide hon bat, bai behintzat, saltxerogo bat, martxosogo bat ekarriko dugula, ez? Denok ezagutuko te, seguraski. Oan dela bihazte Bilbon zenbat izan zinaten. Bagor beha etorri da honea, igo da illa pello erreparaz. Beste behin hotza honen gainean, Beste bat hemen zurroien, bai, eta opari batekin ator, opari bat zuen guztiantzak, ustea, ahi ba, Opariak, QR bat apuntuko duzuen, QR bat, bai, Mercedes, ahi ba, zuretzako ere, bai, netzako. Eman maneko musikari ere? venga, bi, Venga, pite. ahi ba. Soldaute gina horretik. Sorpresa da, ez dizugu esango zer den QR bat duzue, bai, Leicester, ez egin etoreko gara. Pello, Leicester data bat. placer bat, Pello. Beste behin hemen, eta askotarako. Eserita, hasi dizen horro solasaldiarekin? Bueno. Eta opari batekin etorri zara, banatu dizkiguzu txartelak, ez dira gazte bazketiko txartelak, ez dute Eta denoi asko gustatuko zaizue, ikusiko duzue, movida handi bat prestatzen ari gara. Beraz, Movida bat, handia. baina noiz. 2056ko urtarrilaren Txalo bat Pello hori horrekin. Bai, Handia izango da. handia itzela, milaka eta milaka pertsona, ez dugu lekurik esango, ez ditugu, ez dugu sekreturik horrein aterako da, ez zitela gustatzen honen inguruan hitz egitea. Ez dut gula hartuko horretara. Bai. Baina gorde data edo gorde urtea behintzat. Bai. Bueno, ez da egirak izan. Baka, Bai, lasai. sold out egin omen dugu, urtarrilaren 6an. Txalo bat Pello hori. Leicester, beste data bat, esango dugu. Egon adu mesedez. Ez da hostirala izango. Ikusiko du. Bueno, Pello, ez da egirak izun. Barkatu baina hau ez dakit pixka kendu dezakedan, jendeak ez nahi ikusten Kendu. jendeak gogoko nahu zaretu. Bueno, pues guazen mamira. Venga. Guazen mamira, ez dakit izun zertan gaitzen gaur, gerri buelta. Bai, esan didate proposamen bat egin behar ote dudan. Bat eta hundia. Bai, zuak izu, gure hizkuntza, gure kultura, arriskuan daude. Barkatu, gauza bat egiten utziko. Adibidez. Zeinen ederra izango den. Garagardo bat zerura. Eskerrik asko. Badakizu, bai. Baina, bueno, Pello, guazen mamira, luzatu egiten zara. Zatu egiten gara eta Bai. gauza komen daude herri honetan, beraz. Bai, bamo, de los bertxio gaba, baina ez du. Nik ere bat ditut, Zuke da ez du zalantzarik. Konponbide bat emila gabiltza, Pello. Ikusten dugu gure kultura, gure hizkuntza, gure herria, gure aberria. Nazarroa zaharra, arriskuan, gora beratxu. Jendea badago desaktibatuta, kezkatuta. Konponbideak behar ditugu. Konponbideak behar ditugu. Zen ari gara. Ziur zu baduzula zerbait. Ziur baduela zerbait. Euskal Estatu Independientea. Txalo bero bat bizena. Txalo. Bai.
baina Gauza serioak dira, Gorka ez, gauza serio. hitz handiak dira pello. Esan bai, baina egin nola egin asmo duzu hori. Bai, Zerresa. bueno, nik beste 20-22 bat mito aro kalkulatzen ditut gauratzen da. Beste 20-22 mito Ez aro. dut kalkulu hemen, baina bai, beste 20-22, bai, hortikan, 25 agian, Ez dirudi oso plan serio horrek, pello? zuk ez duzu mito aro. ¿Qué es Ez mito esto? aro guzi? ¿Qué es esto? Nor dator? Oh, ¿Qué Isabel. es esto? ¿Qué es Esto Isabel? es un aquelarre bolivariano, una Isabel. conspiración separatista, un atentado contra España, ¿eh? Isabel, Isabel, no somos amigos. Ayuso. Ayuso Anderea, ez gara lagunak, baina 30 urtetan egin gaitezke eta mitoa Madrid eraman dezake. ¿Qué? Bernabéu, ¿Qué? Metropolitano. No vais a tocar en mis campos, ¿qué? Hori nase. Bueno, ¿qué? Bai, Madriden ez ¿Cómo que Madrid? Isabel, Euskara, zabez, Pentsatzeko txogora bialeko dugu, hau ezin da. Guazen Euskara Madriden eramaten. Por favor, momentu bat. Hau, Mito. ez da normala, hau ez da normal utzi. Zer du bito? Men, hainbeste euskaldun, elkartuta, musika, bepes... Euskara. Blanqueamiento de terrorismo. Bueno, hori entzun beharra da. Zer esango du, pello? Mito arrorako sarrera. ¿Qué es? Ba, ardu sarrera, Euskara, Esto sin bepes... zei kanpora. Aiba, zuretzak. QR bat data berria esan diate, Esklusiban. urtarrilaren 7 2056 urtarrilaren 7. Gorde data. Gorde data gazteak. Ondo, pello, bueno, bukatu ezagun honekin. Azken mezu bat, denontzat. Mitoago gehiago behar ditugu. Eta horrela lortuko dugu. Horrela lortuko dugu, independentzia. Hori da. Guazen ekipo ipurria bultzera! Pello, bukatu da. Deno batera! Ari garena, baina honek ere ez dakitua konponbide hondirik ematen digun, Liberti Barreak ondo kantatzen du. Gutxinez. Bai, dantza ere bai. Baina konponbideak enago gehiagik konbentzitu, Zu bai? Ez. Urrengoa emango dio sarrera? Igual komeni, bai. Ez dakit, errokoen gure artean pentsatzen erasetaren, zergaitik dago jendeak ezkatuta, pues gauza askongatik, bai. Bat da, klima aldaketagatik, klima larrialdiagatik, horrekin jende pila bat omen dago ezkatuta, bai. Ikusi bestik ez dago, lehenko astean zer bero pasa benitun, badaki ez sortzen du zerbait. Eta herri honetan badakau eragile bat, bertatik bertara kilometro zero horri aurre egiteko asmoa daukana. Sortalde Energia Kooperatibati dator, Begoña. Bueno, Begoña, badaukagu Zurruñan sortalde, pertsona baino gehiago, kolektibo oso bat. Kolektibo oso bat. Zertan nahi izate? Kontatu iguzu. Udarreiko tailatuan ikusi geno horrekoan zerbait. Bai. Beira. Hemendikan aste batzuta, ingoitu eguna da, inaugurazio bat. Txotxa, ingo dut gainera. Doainik. Bai. Ezkerrik asko sortalde. Errikiteriaren zabez. Bueno. Baina, zein da zuen lan filosofia, zertan nahi izate? Ze konponbidea errazutzuk hemen, guretzako? Klima aldaketa. Zeizu gustatzen? Ez. Jende asko ez. Ez. Eta hortarako behar ditugu eguzki plakak. Asko. Horako gehiago. Udarreiko tailatuko baino gehiago. Bai. Guk oso merkea gazkatu. Bai. Izan bazkide? Izan bazkide.
Eta bai, bazenen klima aldaketai buelta asko eman dizkiogu, Bai, gero asko entzun ditz egiten sortalde autonomiaz, bertatik ekoizteaz. hortik handator. Euskal Herria bestela ezin da eskatu. Ezin da eskatu. Gure lurretik jaso behar dena. Interesgarria beste behin, sortaldekoen... Lurra zaindu. Bai, zaindu remarko bat. Hombre, konta ez bestela. Baina, gu hemen batzutan badakizela, forma polemiko xamarrak izatearena, xabagin ere, hor, energian inguruko ez da laingarria, Badaude eszeptikoak ere, ez dakit nuklearren handeko jendea dago, oraindik... Nei horrekin ez, Horrekin ez? Ez zaila esi behar pasatzen, ez. Izarretik argudioa berritu honen. Lurra suntxitu nahi dute? Jo, osea, errausten dira eta holako gauza jarri. Zei da? Ara bezia, Itxo, txauko. Yo ya tengo la solución, Mira, en Madrid hemos empezado a poner plantas en los balcones. Y primero, queda súper cute. Zer, gatzela? Cute. Y luego, scrolleando en TikTok, me dijo una que el oxígeno, el O2 que nos aportan, es, aparte de refrescante, muy bueno para la piel. Sí. Oizenek esan dizu. La Rorro, y que está aquí, venga. Sí, que suba. Ba, Rorro. Torrorro, ezagutzen dezu Rorro. Kaixo, ez da nire lana. Lasai, zuk hartu lasai. Kaixo, bueno, grabatu ingoet, nire lana eta joka, bale. Kaixo, gaur Pablok esan dit, Musubiko festetan, etorri berritzala, 3 tip ematera, emakume erakargarriago bat izateko. 3 tip emango dituzu. Bai, aldatu planoa, handik. Bueno, nire lehenengo tipa da, mesedez, zuen itxura zaintzea neskak. Zer, handik, moño horiek, txorikabiak diruditen moñak, handik ez dira batera atxeginak, ez. A mí me causan inseguridad. Normal. Klindu gehiago nahi ditugu, baietz. Gora Giorgi, erabili Giorgi mesedez, hashtag iragarkia. Eta bueno, bigarrena mesedez, neska. Gizonen nahiak lehenetxi behar ditugu eta behaien beharrak asetu behar ditugu. Adibidez, neriak adibidez. Zuria, bai. Eta, ezke, gure iritzia guretzako gorde, ezin ditugu esan, ez, mesedez, isiltasuna. Bai, eta, azkena. Mesedez, oain saltixabeletan zaudetela. Gu ez, no apoyamos la causa. Hori da. Mesedez, holtzara ez zigo, are gutxago, dantzatzera. Ta, ipurdia mugitzera. Joder. Zire hau, ez? Es que, joder. Bai, azkeneko garra, azkenekoa. Bai, bukatzeko orduan, Oídos abiertos, Va. Claro. Mesedez, neskak, puritasuna berreskuratu behar dugu. Emakume berezko zena, mesedez. Danak hankak itxita, mesedez. Itxita! No. O sea, nahi ditugu benetazko emakumeak. Que no es nuestro problema que ellas tengan ganas, Claro. Y si es ella, pues vemos colchones en la calle. Bueno. Koltsoia, furutasuna dantzarik egitea, Sandixabelak asperagoaz, 5 minutu lagunik gabe txokora. 5 minutu lagunik gabe. Programa aurrera doa, aukera bakarra beritzeu, konponbidea,
ekartzeko. Esa, ez nago komentzitu behar ni, danok komentzitu behar batu. Bai, ahora azkenengo honekin. Bueno, azkenengoa, iaz ere egontzan bertan, eta, bueno, arrakasta izugarria izan duzun, pertsonaia gustoko onaren like gehien berak eraman zituen, eta aurten ere, guaintxe ustez, Washingtondik iritsi dala, Zarauztik pasa bertzun ustez, baina, Donald bai? Bazatoz? Iritsi zea? Badator, Donald Trump. Laro irute. Bueno, berriz Euskal Herrian. Berriz Euskal Herrian. Zarautzen. Zuri zona gustatzen zaizu. Zanela, Begaetxe. Argina non ego naiz bazkantzen. Kruasan gozio. Kibua paritu diate. Zitzia bazkantzen. Kederra ere bai, baina esan didate. Ez da, gara urte oso gutxi galitzen da. Las, ez da ezer pasatu. Zuretzako arrano txikia garri gaitu duena. Las. Ez dakit, zer gaitezen, hitz egin dezago. Katutan nago Katu dira, luze izan da, dona. Gazkina. Ozeanoa, pasatzea. Ja, adin batzuetan, zorionak, por cierto, bain dela gutxi egin duzula hori. Horrez dela bi duazte. Ikusarrian, esango nuke. Ez karriko ditut urren urtean sortaldekoak. Borrokatzera. Vale. Uste, galdu egin dute uste, Bai. Baina, saiatzen dute. Bai. Bueno, ez dakit Donald dakizun, zertan gaude hemen, berriz ere, usulu gorrean izketan, zelezio, gogoratzen. Negutuna zen edo bizken. Ez dakit. Usulu gogola? Uste dut baiet. Etzen iritsiko. Gabiltza hemen, eta uste dut horretarako persona ideala zarela, perfektua. Konponbide bat emilatzen. Guk mundua ikusten dugu, oso gaitzi, ez dakizu horren inguruan zerbait badakizun. Bueno, nik zerbait badaukat asmoa bat. Bueno, kontatu egingo dizut, laguna garela. Ni konfiantza gaude. Ni ja espartu naiz mundu honetaz, eta pentsatu dut mundua konkistatuko dudala, dena osorik. Osorik. Gain arte bezala. Bai. Urte asko pasadura. McDonald's asko dituguan, eta badakizu pasatzen da. Ez duteko gore entrenatzen. Ni ere asko joaten naiz McDonald'sera. Usten ari zara. Baina, eta zer egin dezakegu zure tropak entrenatzen? Esan didate usurbilen badagoela kirolari jendea entrenatzailea. Bai. Igual aldu baten bat bilatu, mendikan. Bolondresak behar ditugu. Txori. Lasai. Ez da ezen pasatzen, lasai. Dona, zure mundua konkistatzeko. Lasai egon. Mundua konkistatzeko armadako entrenatzaileak. Hau ezagutzen dugu baita ere. My friend. Hau ezagutzen dugu. Llados jauna, berriz ere, Hola a todos. No necesito presentación, ez duzu aurkezpenik gara. No, todos me conocen, estuve hace unos años aquí. Gogoratuko zarete. Mirarme ahora, soy todavía más bestia, pero en Usurbil la charla que di tampoco ha servido para mucho porque veo mucho desgraciado, mucho fucking gordo, mucho fucking... Are you kidding me, pendejo? Trumpek, bueno. Gerolako. Bueno, Trump. Bai, xer zaitezte. Zein baino zein, handiagoak eta aurrez aurre. Ez dakit, jago zauna, eskari batekin igo zara holtzara, ez dakit, esan beharko egun zure filosofia zein den, armada oso bat munduko indartsuena izateko asmoa daukana, entrenatu beharko duzu. Bai, hori ez. Trumpek eta nik vamos a conquistar el mundo juntos. Pero para eso hay que entender la filosofía. Aristóteles. Aristóteles Aristóteles dat munduan
bakarrik fukin bestiak onartu behar ditugu. Bai. Ados nago, El problema real está en las panzas. El tuyo no, pero en las panzas. Osea, munduko arazoa hemen dago, panza. Panza. Munduan ezkidoa. Orduan, estrategia aplikatuko dugu trampetanik mundua konkistatuko. Izango da, Elkarrekin gordo eta mileurista ez hartuz mundua konkistatzea gu bezalako gizonekin. Bestia batzuekin, pizti batzuekin. Bestia. Txalo bero bat, segurako proposamena. Share mentality. Baina, egin beharko duzu probaren bat, edo Bai, Donald hori izan behar zen. Bai, barpi batzuk, edo Barpi batzuk. zerbait. Nire prest nago, jados, prest nago. Baina, A ver, Vale. zuri eskubia gehiago. Armadako zuzendari izateko proba behar da. Eskubira. Deno batera, animatu eko dugu. Burpia. Bai. Oh my god, txalo bero bat, erronka beteta. Erronka beteta, baina... Baina ustez, plaza eman aurretik, ez dakit, fizikoki ondo egotean, interesarrea, baina armadu zen du erbalima du, psikotekniko bat pasa beharko digu. Gutxinez... Algoz nago, bronkano, kotxean bezala, lasarte pasako dugu, dano. Baina, ez dakit, gutxienez, selektibitatean euskeran 0 atera dutena, baina maila altua noski, bronkano, hori oso erresa da. 0. Venga, inkestat egingo diogu. Inkesta, psikoteknikoa pasako Ni diogu. izango naiz epailea, bronkano. Ni epailea, bai, dana daki, bronkano. Pasa, ez da nena, ez izango zara epailea, Baina, txibatu batzu. Ez du balio, Badakit gustatu zaizula dona, trapatia zara. Kusiko dugu. Bueno, inkesta pasako diogu jados jaun hori. Hau, gainditu ezkero, bera izango da mundua Donalekin batera, konkistatuko duen armadako internatzaile ofiziala. Danak ados. Galderak oinarrizkoak dira, baina garrantzitsuak. Ados. Lehenengo galdera. Prest? Non dago Iran? Hori gustatzei honi. Dona, zu jakin beharko zenuke baitia. Texas aukera. Texas gainean. Be aukera, Idaho. Hirugarren aukera Texas azpian. Ez, horre. Eta laugarren aukera, Iraken ondoan. Garrantzitsua da, gure soldadua korrera iritsiko jala, bai, lasai. Baina ustez handoain ondoan. Hori da, erantzun zuzena! Añados, fucking bestia! Donald, erantzun zuzena. Bai, erantzun zuzena, handoain ondoan, seguru nago, bronkano. Donaldek badio erantzun zuzena izan da. Bigarren galdera. Donald utzi dori pentsatzen. Ze koloretakoa da Santiago zaldi txurila. Ze koloretakoa da Santiago zaldi txurila. Bi aukera guain kontan, errezago. Garrantzitsua zaldi horrek ezakala dirua konkitak ordaintzeko. Mila euristaz. Beltza ez da orduan. Txuria edo beltza. Ez dela beltza. Ulertu da galdera, bi aukera bakarrik, txuria edo beltza. Pentsatu, jados. Ez que... Black. Black. Bai, Santiago ez du dirurik, ez du dirurik. Seguru beltza dela, black. Black is beltza, bronkano. Black is beltza. Seguru daude. Seguru. Beltza. Bai. Dona, zu diozuna. Bai, asmatu duzu. Bueno, batzen aurrera. Gustako du programa hau, bronkano, gustako du. Bueno, hau jakin beharko zenukete, oso simplea. Makarroiak irekiten zenbat demora behar dute. Makarroiak pantza dutena jaten dituzte. Bai, baina irekin egin behar dira. Makarroiak espaldi. 2 minutu, 24 minutu, 2 ordu edo 12 minutu. Makarroiak zenbat demora behar dute. Ez gu bakarrik jango dugu arroz con pollo. Rice with... Hori zu. Rice with...
Chicken, ya, chicken teriyaki, ya, chicken teriyaki. Makarroia. 2 minutu, 24 minutu, 2 ordu edo 12 minutu. Ordu bete. Bai, ondo erantzun duzu, Llanos! Azken aukera. Garrantzitsua. Ni Donalden ez asko fiatzen baina arteko azen zure. Bueno, zu isilik, Broncano, zu zara aurkezlea. Zani epailea, okei? Nondik dator txokolatezko batidoa? Txokolatezko behietatik. BM-ko frigorifikotik. Laurogeko makinatik. Edo esniei txokolatea montatak. Gimnasioko makinetan badaude. Gimnasioko makinetan. Ez txibat, Donalden. Zezena. Kauda behia, Donald. Zezena. Bai, barkat. Zezena gehitu ez nerik ematen. Galdera zintza. Nondik dator txokolatezko esnea? Kiruñatik. Bai, San Ferminetatik, Broncano! San Ferminetatik! Bai, guazen, molara, guazen. Zuen mutila? Batez. Ze igual, esan izabela izan da, etxea jun, dutxatu, pelar batean. Hemen ez dago puntua konponduko unikan. Gu hemen digan bagoaz. Handienen garaia omen da. Eta non daude gure etxeak, grinak, ilusioak, aldaketa nahiak, edo sikiera mantendu nahiak. Non geratu dira pasioak eta iraultza txikiak, non tabernetako konspirazioak eta gaizki egindako pankartak. 55 urte. Borrokan igaro duzu zure gaztaroa. Borrokan igaro zara helduarora. Ingurukoek hipoteka zuten buruan, eta zuk berriz militantzia eta borroka. Manifestazioetan hasi zara, manifestatzen. Igaro dira urteak eta agertu da mamu bat zure buruan. Esan soil formakoa, baina mamua da ere. Zerbaitetarako balioa du guzti honek. Orain ez duzu bilerarik astero, baina mamuak tripak jaten dizkizu egunero. Inorri kontatu ez badiozu ere, aurrekoan martxoak 8ko manifestazioa ez joatekotan egon zinen. Ez da razoi falta, konponbide falta da. Joki, 18 urte, Zubietako lanbide heziketako eskolan, goi maila bat ikasten hasi berriz zara, mekatronika. Zure padriako bat hori arten hasi da ikasten, eta ikaman sartu da bertan, ikasle mugimenduan. Kartel batzuk eman zizkizun duela 2 aste zentroan pegatzeko. Pankarta bat ere jarri zenuen aurrekoan, sarrerako atean, Espainiar selekzioaren aurkako boikota sustatzeko. Aurkezpen bat ere deitu duzu, eta laguna gonbidatu bertara, taldetxoren bat sortzeko asmoz. Ez da inor agertu. Bigarren saiakera bat ere egin duzu, baina oraingo honetan ere entrenamendua zuten denek. Ez omen dira borrokarako garaiak, denak okupatu egi daude. Irene, 28 urte. Atzo tabernan lagun batekin haserretu zinen. Palestinako genozidoen aurrean manifestazioak ez joatea ardura falta zela esan zizulako. Baina zuk jada beste plan batzuk zenituen egun horretarako, ez zenuen denborarik. Gainera zu
egon, Palestinako herriaren alde zaude. Baina praktikan horrelako manifestazioek balio dute zerbait aldatzeko. Horiek dira buruan mantentzen saiatzen zaren ideiak. Baina jakin badakizu, errudun sentiaratzen zaituelako esaten zarela. Jakin badakizu, manifestazioan egon behar zenuela, eta ez zarela horretarako zure eguneroko errutinan goiz bat aldatzeko gai izan. Eta errudun sentitzen zara, baina ez diozu berari sekula esango. Josean, 76 urte, irratia entzuteari utzi diozu. Bizi osoa daramazu bazkalosteko kafea Euskadi irratiko doinuek lagunduta hartzen. Hortik jasotzen duzu informazioa. Gero lagunekin paseatzera zoazenean eztabaidatzeko baliatzen duzuna. Baina suntxiketa da entzuten duzu makarra. Ez dakizu zer diren dronak oso ondo, baina badakizu atzo halako batzuek bombardatu zutela horren eskola bat deranen. Bihotza uzten zaitu halakoetan, haserretu egiten zara. Lehenik Israel eta Estatu Batuekin, beti egiten duten berdina egiten jarraitzen dutelako, suntxitzen. Gero gure herriarekin, erantzun faltagatik. Gero zure kuadriakoarekin, eta amaitzeko zure buruarekin ere bai. Eta badakizu berez ez dagoela zure esku, ez bintzat zure esku bakarrik, baina ez duzu kontzientzia lasai. Honek gelditu egin behar du, eta irratia entzuteari utziko diozu. Etxe egiten du albokoak, eta etxe guk ere. Jara ez alago borrokarako arrazoirik, jara ez injustizien alde altxako denik. Zergatik aldatu nire dagozkidan gauzak, borroka egiteko. Lehenengo zaindu zure burua, eta gero pentsatu bestengan. Dio zaintzari lotutako diskurtso merkez mozorrotutako eslogan individualistak. Ez dira desesperantza eta desaktibazio garaiak. Desesperantza eta desaktibazio garaiak direla sinestarazin nahi digute. Sistemak irabazi duela eta gauzak horrelakoak edo okerragoak izan daitezkela soilik. Gauzak ez dira horrela, gauzak horrelaxe daude. Zer emateko prest daudezu? Zer emateko prest daudegu? Zer emateko prest bera? Eta haiek? Itxaropen irrintziak guk kantatuko ditugu edo ez ditu inor kantatuko. Galdegin diezaiogu denok gure buruari. Zer lotzen zaituzu eta zer lotzen hauni? Joera individualistak dira gaientzen, komunitateak ahultzen eta espektatiba kolektiboak lausotzen. Mundu mailan gerrak eta genozideak dira nagusi. Imperialismoak aurrera darrai, forma berri zein ezagunetan, lurraldeen eta gorputzen gaineko kontrolak indartuz. Bitartean, eskuin muturra etengabeari da indartzen. Honen adibide dira mugak ixtea, migrazioa kriminalizatzea, euskararen aurkako oldarraldia, nazio identitate puru baten defentsa edota genero rol tradizionalen berrezarpena. Iraganeko mamuak berpiztu dira, eta haiekin batera mila galdera eta beldur. Baina ez gaitzatela engainatu. Euren tresna politikoa dira. Individualismoa bultzatu, pentsamendu kritikoa itzali eta antolatzeko gaitasuna ahuldu nahi dituzte. Honen aurrean, guk baditugu 11 arrazoi borrokarako. Eta Euskal Herria, oldarraldi honetatikan salbu ez dagoen arren, baditugu baldintzak. Eta, noski, baldintza hauek ez dira zerutik erori. Baldintza hauek guk guztiok sortu ditugu. Guk argi dugu. Ezinbestekoa da babestuko gaituzten, zainduko gaituzten eta errespetatuko gaituzten espazioak sortzea. Euskara oinarri izango duen herri askea eraikitzea. Guk honetan dihardugu lanean. Gazte antolakuntza eta borroka guztiz beharrezkoak dira. Txosnak dira, hain zuzen, erresistentzia honen erakusle. Ezinbesteko espazioak elkartzeko, asmatzeko, konspiratzeko, sortzeko, partekatzeko eta nola ez berrasmatzeko. Festak ez dira jaixoiak. Azken finean, gozamena eta borroka zuzenean lotzen ditugu. Borrokak egiten gaituelako aske eta askatasun hori delako osagarria. Txosnagune hau da guzti honen adibiderik onena. Denon gozamenerako hurrengo egunetan espazio transfeminista, euskaldun, antiarrazista eta antifasista bilatuko dugu Mikel Laboa plaza. Gaztetasuna gainera badu berezko indar bat.
imaginatzen ez dena irudikatzeko gaitasuna, haratago begiratzekoa. Konformismoaren trampan eroriz, mundua dagoen bezala onartu beharrean, izan daiteken horretan sinetsi eta helmuga horren alde borrokatzekoa, bidea egitekoa. Badatoz kontzertuak, badatoz gaupasak, badatoz mazkiaz beteriko bostegun. Barrenak urtu ditzagun denon artean, dantzatu, zikindu, gozatu eta oiukatu. Ilusioz eta konpromisoz, xagusarrak bezala, buruz bera herria egiten jarraituko dugu. Jantzi zapiak eta altxakopak. Gora Euskal Herria antifasista! Gora Euskal Herria eske sozialista eta transfeminista! Gora xagusar eta gora Santixabela!